Bai, zela portada. Bai, zerrendako gauza guztiak bete ditugu, ez da behin ere erori. Ez da behin ere erori. Indarrak atera ditu, ez zituen lekutik ere. Hori bai. Baten ez da zeuzi? Ez. Bi egun Josurekin pasa ostean, iritsi da Nerea, eta izan da iritsi, Nerea etxera iritsi, eta Josuren aurpegia aldatu da. Ze, ni zaintzaile ona izan naiz, seguru, baina Nereak askoz ere hobeto egiten du. Egia da, pentsatze duzula, egon gara Josurekin, denbora guztian pendiente, egiten duen mugimendu bakoitza jarraitzen, eta pentsatze duzu, hori egunero, eta denbora oso luzean, 26 urtez, Nerea hortan dabil. Oso gogorra. Egize, zelako paseuk emonduz. Osa, aspaldi ez dut egin, pasadu elegante, la verdad. Botatzu faltan, Inbidia emoten. Bai, Bai. Da zelan konpondu zari zuok, porque nik egunekue badaki zelan egin, bai, zer? Ondo? Ondo. Elegante? Faltan bestor no su bota. Bai, Sí, pero bueno, pero... Sin más, Seguru zurekin askoz ere hobeto dagoela, baina bi egun, Josu zurekin bi egun pasata, argi ikusten dela, dena mugitzen dela bere inguruan. Bai. Eta egon bartzara denbora guztian pendiente. Bai. Bizi barik. Una rueda, bai. Bizi barik. Nire amak ez dako beran bizirik. Nire amak bizia baitzen bizize. Orduen bauri, itxe operan bizize alde batera, eta haitxe zagoten. Haitxe eruten, haitxe karten, haitxe gaz. Josu, zuretzat familia zer da, zer emate gizu familiak? Ni familia gaude dost. Bizide, habla, no? Nire bizide. Bizide delikitaino bizide. Bizide habla, nire familia nire habla, nire zubinen, nire loba eta bizide, nire beste persona, nire tako. Nire bizide beste da. Josu, gu oso eskertuta gaude, etxeko ateak ireki dizkizugu zulako, Denpora guztian zaude eskerrak ematen, baina benetan eskerrak guk eman behar dizu. Oso eskertuta gaude, familiak ireki dizkigulako bere ateak eta kontatu digulako Josuren zaintzaren inguruan datozen gorabera guztiak. Baina batez ere, sentsazioa daukat, edo bueno, mezu positibo batekin joateko, sentsazioa daukat, honelako familiek azkenean indarra ateratzen dutela edozein lekutik, eta bi hartokatuko zaie, beste egoera batera moldatzea, baina prest daude horri aurre egiteko. Ez dakite nola, baina aurrera egingo dute, orain arte azken 20 urtetan egin duten moduan.